Gure interesa zen hizkuntzarena bereziki, ezta? Azken finean nahi genuen jarri behaiekin harremanetan elkartruken sortzeko, gure umeek iparraldeko euskara entzuteko eta bar, ez? Gero udara hasieran elkarrekin bildu ginenean ikusi genuen bazeudela beste interes batzuk eta beste gune batzuk elkarrekin lana egiteko. Uztailen hemen egon zianen ere, pixka bat gure eskolatik hemen bueltatxo bat ematen eta ikusi zituzten pasilloetan dauden adostokiak eta interesa azaldu zuten zertzian eremu horiek eta orduan pixka bat azaldu genien gure bizikidetza proiektua, ez da horrek daukan garrantzia gure eskolako proiektuan. Eta nola bizikidetzaren barruan gatazkan kudeaketaren erraminta edo tresnen artean genuela adostokia. Adostokiak eta bitartekaritza eta guzti hori azaldu genien. Eta hor, beraiek egia esan interesa handia azaldu dute hortan. Ikasle bitartekari ematen digun formazioan ere, hor 14 orduko formazio hortan etorri zian, hango bi irakasle etorri zian, egon zen hemen gure ikasleekin formazioa jasotu zuten bitartean. Eta gero, azaroaren 11an Tolosako Kulturetxean egin genuen ekitaldian pixka bat kanpoko erakundeekin eta egiten duguna, Mirentxu, Jondone Bixintxoko irakasleare etorri zen gurekin tarte hori konpartitzea. Gaina, justu gero World Cafeko taldean, tokatu zitzaion Olatzpe honekin talde berean eta aukera izan zuten beraien artean konpartitzeko eta esperientzia polita horre ere. Guk lehenengo unetik beraiekin hitz egiten bai telefonoz eta bai elkarrekin onganean euskeraz. Eta emailez ere. Emailez ere euskeraz. Bai. Beraien ikastetxea gure garai bateko B ereduko ikastetxe bat izango litzateke. Orduan, gustaritzen euskerak herrian bertan nolabait indar handia hartu du eta hauek daude oso konbentzituta aurrera pausoak eman behar dituztela, ezta? Orduan, B eredua jarri dute, lehen dikane bazuten, baina B eredu potentego bat jarri nahi dute eta orduan, beraien asmoa bai da ekartzea beraien ikaslek honea gurekin hainbat tailerretan eta lana egiteko. Baina gure interesan gehien bat jongo litzeke bideratuta asko euskararen aldetik. Bai. Gauza da, guk hemen egiten ditugunean tailer horiek badaude 15 tailer gutxinez, ezta? Umeak ari dira bizikletak konpontzen, beste tailer batzutan ari dira adibidez mendi bilaldi bat antolatzen, eta bar, ez? Orduan, hor, beraiek etortzen direnean, hor bi egunetan daukate aukera euskara zaitzeko hemengo umeekin. Eta hemengo umeentzako ere aukera ona da harremanak sortzeko uztaritzekoekin eta harreman horietan euskara egotea garrantzitsua da eta euskara ezberdin bat ere bai, ezta? Orduan hori gure umeentzako zea bat da, irabazten den gradu bat da, ez? Orduan, alde horretatik ondo goaz. Gero, zer egingo dugun behaiekin? Peiok esan duen bezala, bideak esango digu noaino iritsiko garen, ez? Baina bai daukagula asmoa, kurso batzuk edo maila batzuk edo, ara jutea, egun pare bat pasatzea. Hori gure ikasleekin lantzea guretzat importantea da, ez? Hemen euskalkiak ditugu asko eta ezagutzea ondo dago. Hemen Tolosa bertan hitz egiten den euskara eta erabiltzen den euskara aberatsa da eta hori esportatu daiteke nahi dugun tokietara eta ni ziurrago horrekin beraiek aberastuko direla, ez? Baina guri asko interesatzeguna da beraien euskara hori ere beraien terminologiarekin aberastu oso polita da beraien posta elektronikoak irakurtzerakoan ere
erabiltzen dituzten adierazpen horiek eta horrelakoak guk geuk ezagutzea garrantzitsua da, zer esanik ez gure ikasleek ere horrelako giroak eta ezagutzeko aukera izatea, ez. Eredu, nik uste elkar eredu izan gaitezkela, ez da. Hirukidek azken finean euskararekin egiten duen lan bat eta egin duen ibilbidea nolabait izan da aldapa gorako ibilbide bat. Euskaldundu dugun eta euskalduntzen ari gehan tolosar asko, urte askotan izan dira famili euskara gutxi erabili dutenak edo ez, denetikan egonda. Orduan, aldapa gora hortan gu ikastetxe euskalduna gea, baino ibilbide zehatz batekin. Karo, gu esan genezake neurri batean, ez dakit egokia dainea, esan moldea, baino larre motzeko izan gaitezke. Eta behaiek ere larre motzekoak dira. Azken finean behaiek ere bai uztaritzen daukaten ingurua, da Tolosak orain dela 20 urte zaukan baino askoz okerragoa. Eta horrei aurre egiteko eta hori iraultzeko prest daude. Noski ez dute ingo 5 urtetan edo 2 urtetan beharko dituzte 20 urte gu hain guregana gerturatzeko. Baina hori ere guretzako nik uste eredugarria dela. Gure ikastetxe bezala eta gure ikasleentzako eta irakasleentzako ere nik uste hori eredugarria dela. Orduan elkar aberasten gara. Eta gaina gutako asko 20 urte bamazkigu irakaskuntzan ere. Eta pixka bat gure esperientziak ere alde hortan gure ibilbidea zein izan den eta azaltzeko ze zailtasunak izan ditugun, erronka nola jungean gainditzen eta hori ere baliogarria izan daiteke beraientzat ere ez kasu honetan.